Ollei eta Errenteriako emakumeen etxeak indarkeriaren esparruari zer eman dion, zer ematen ari den azaldu beharko banu, azpimarratuko nukena da begirada aldaketa bat eskaini ahal izan diola, ez? Nolabait begirada hurbilago bat, errealitatetik gertuago dagoen bat, aukera eman digulako indarkeria pairatzen duten emakume anitzen, aurpegi anitz horiek ezagutzeko eta ukitzeko. Hernaniko kulturarteko plaza feminista izenak dion bezala feminismoaren alde egiteko plaza bat da eta arrazakeriaren kontra aritzekoa. Espazio honek biltzen ditu herrian feminismoaren alde lanean dabiltzan eragileak eta personak eta baita arrazakeriaren kontra ari direnak ere. Udal ekipamentu oso bat da eta anbizio horrekin sortu zen, egun oso zabalik dagoen espazio bat da, astelehenetik larun batera. Nahi genuelako herrian erreferentziazko gune izatea, besteak beste indarkeria egoerei aurre egiten dieten emakumeek izan zezaten nora etorri, ordutegirik gabe eta bestelako baldintzarik gabe, etxe edo espazio honetara etorri eta hartatuak izango ziren leku seguru bat, epaituak izango ez diren leku seguru bat, eta aldela, beraien ibilbideetan aurrera egiteko aholkularitza emango zaien espazio bat, ezta? Eta egia esan hala izan da, espazio hau duela urtebete zabaldu genuenetik asko izan dira, espazio hontara gerturatu diren emakumeak beraien egoerak partekatzera eta harrera espezializatua eman zaie etxearen sarreran dauzkagun langileekin eta hortaz gain espazio hontan bertan ere eskaintzen diegu aholkularitza juridikoa, bizi dituzten indarkeria egoera horiei aurre egin ahal izateko. Eta horrez gain, bestelako baliabideak ere badaude, ezta? Badaukagu elkar zaintzarako talde bat, psikologo batek gidatua, indarkeria egoera ezberdinei aurre egiten dieten emakumeak elkartzen dira. Eta agian talde horretan egon ondoren, bestelako ibilbideak ere irudikatu ditzakete, eta jabetze eskoletarako pausua ere errexago eman dezakete, espazio honetan, egin dutelako ibilbide osoa. Eta zentzu horretan, hainbat gogoeta berri, orain arte, akaso administrazio bezala, instituzio bezala ez genituenak mahai gaineratzeko. Alde batetik birpentsatzeko aukera, udalbarruko zerbitzu eta departamentu ezberdinen arteko lankidetza eta aliantzak nolakoak izan beharko luketen, eta beste alde batetik ere udalaz gaindi bestelako instituzioekin ere zer harreman mota eraiki beharko liratezken, beti ere indarkeriaren artatze horren zirkuitoa ahalik eta osoena eta integralena izan dadin. Espazio berean, zeharkatzen gaituzten gai ezberdinak lantzeak, aukera eman digu guri ere ikuspegia zabaltzeko, ezta? Burutzen ditugu, bi ildo nagusiek izugarrizko ekarpena egin diete, gure herrian indarkeria pairatzen duten emakume askori, ez? Alde batetik, zerbitzu individualak, bai aholkularitza zerbitzua, juridikoa, bai aholkularitza zerbitzu psikologikoa, nolabait emakumearen prozesu edo itinerari horretan lagundu duena orientatzen, informatzen, behar dituen deribazioak bideratzen, baina maila berean eta garrantzia bera emanaz baita ere eskola feminista, ezta? Bertan ditugun tailer, ikastaro eta espazio seguruek ahalbidetzen dutelako prozesu hauetan murgilduta dauden emakumeen artatze kolektibo bat ere bideratzen, ezta? Eta bai artatze individuala eta bai artatze kolektiboa ondorioztatzen dugu ezinbesteko direla horrelako prozesu batean murgilduta dauden emakumeentzat. Indarkeria jasaten duten emakumeen artean ere oso egoera ezberdinak daude. Eta espazioa partekatzak erakutsi digu emakume migratuen kasuan askotan indarkeria hauei aurre egiteko baldintzak ez direla berdinak. Eta horrek ere guri eskatzen digu gure
hartatzeko modua ere egokitzea, ezta? Eta gehiago ezagutzea, adibidez, atzerritartasun legeak zer eragina daukan emakume hauen bizitzetan, ezta? Bestetik, legegintzaldi honetan ere aukera izan dugu esperimentatzeko nolabait gobernantza ikuspegi partekatu baten baitan herriko emakume voluntarioekin bide laguntza sare baten sorrerak eskaini diezaiokeena indarkeria pairatzen duten emakume horiek beraien ibilbidean egiten duten zirkuito horretan, ez? Nolabait abiatzen ginen hausnarketa batetik, eta hausnarketa horrek zioen indarkeriaren hartatzean ardura dugun instituzio ezberdinok ez garela iristen zirkuito horretan eguneko egunean hartatze oso bat egitera. Zirkuito horrek badituela hutsuneak, badituela puntu beltz batzuk administrazioa iristen ez garenak gaur egun. Eta hori nolabait ikuspegi publiko komunitario edo sozial komunitario batetik hartatzeko aukerak esperimentatzen hasi gara hemen. Horretarako ahalbidetu genuena lehenengo instantzia batean zen gai hau abordatzeko gogoetarako espazio bat, nolabait honen beharrezkotasuna aztertzeko eta horren inguruan gogoetatzeko. Ondoren, gai honetan lanketa egiteko interesa agertu zuten emakumeekin pasaren ikasturtean formazio saio intentxo bat burutu genuen, nolabait ulertu zelako edo gogoeta horretan ateratzen zen permisa bat zelako ezin zuela edonork izan voluntario horrelako gai batean, behartzen nuela ikuspegi edo begirada feminista bat eta behartzen dituela hainbat tresna eskura izan hartatze hori ere duina eta kalitatezkoa izan zedin, eta beraz formazio intentxo bat ere planteatu genuen, eta orain gaian lan egitera animatu diren emakumeak badabiltza elkarte propio baten sorrera lantzen, ikusten delako bide juridiko interesgarri bat izan daitekeela horrelako bide bat jorratzeko. Elkarte horrek zalantzari gabe izango luke elkarlan eta hartu eman estua egunerokoan emakumeen etxean ditugun profesional ezberdinekin. Pertsona migratuei egiten zaien arreta horretan ere, ikuspegi feminista hasieratik txertatuta egoteak ere garrantzitsua da, eta kasu honetan etxe hau partekatzeak ere hori erraztu egiten du, ez? Elkarri begira jartzen gaitu eta elkarren beharrak eta errealitateak gertuagotik ezagutzea ekartzen du, eta etxe honek aukera hori erraztu egin digu. Beraz, esperimentazio interesgarria izan da, baina bereziki lehen aipatzen nuen abia puntu horretara eramaten gaituena. Begirada aldaketa bat, nolabait eramango gaituena hartatze eta harrera integral eta inklusibo batetara. Eta nolabait bermatuko diena errealitatea pairatzen ari diren emakumeei, kalitatezkoa eta duina eta merezi duten gixako harrera oso bat. Eta zentzu horretan ulertzen dugu lankidetza publiko, sozial edo komunitarioak izugarrizko ekarpen biderkatzailea egin diezaiokeela bide guzti honi.